Cocha.info. Eta 2017ko egun berdinean, Iruñan bi gaztetxe berrik bota zuten atea, haien auzoetara zabaldu. Proiektu hauek autogestio eta elkarlana oinarri hartuz, bi urte eta urte bete irauten ari dira. Elkartasun elikagai bankua, liburutegia, herri palestra, okindegi komunala, herri antzokia, zirko txokoa, prokodromoa, jantokia, auzo tailerra eta buruan ditugu beste 11 proiektu aurrera eraman dira gure auzoak eraldatzeko. Podemos decir que por lo que hemos vivido estos últimos meses, que Nava se está situando más del lado de la derecha navarra y vasca que de los sectores que hicieron posible un supuesto cambio. Ordenaron el intento del desalojo de Gasteche Maravillas, con nocturnidad y alevosía recordando viejos tiempos para la convivencia del barrio. Pero a nuestro parecer, el cambio nació en la calle y es ahí donde se debe pelear. Milaka trabaja sanditu munarren, Nafarroan geroz eta gehiago gara aldaketa baten alde antolatzen ari garena. 11 proiektu eta espazio berri sortu dira, zeinak ez liratekeen aurrera eramanen gazte eta ez hain gazte. Gazteen eguneroko konpromisoa batik. Ez gara soilik Errotxapea eta Marabillaseko gaztetxeak bizirik diraugunak. Hauetaz gain, Iruñerriak dau proiektu ezberdin lehiok indarrean dian. Nafarroan ere 10 dira. Errotxapeako gaztetxearen kasuan, prozesu judizial baten barnean aurkitzen gara. Honetan, sanatzailea, Talleres San Pedro, Iruñeko udala, eta la Caixa prestaturiko punta de compensación delakoa da. Azken honek, bere pentsaera pilatzailearekin gure ametsak zapaldu nahi ditu, etxe bizitza gehiago eraikitzearen aitzakitzean. Honen aurrean, Errotxapeako gaztetxeak argi dauka zeinen hartu beharreko bidea. Gure proiektu eratzen jarraituko dugu, eta honetarako edozein eraso zein desalojo arriskuren aurrean, espazioa ditugun baliabide guztiekin defendatuko dugu. Hola, gaztetxeak!